Idurre Bideguren Bermeoko alkateak Andra Mari eta Santa Eufemia jaietako balorazio oso positiboa egin du. Bidegurenek azpimarratu du jaietako ekimen guztiak burutu direla, jendetsuak izan direla Bermeoko jaiak eta jai batzordea eta txosna batzordearen lan izugarriari esker oso parte hartzaileak izan direla. Egunik jendetsuenak Andra Mari, Arrantzale, Sukalki eta Santa Eufemia egunak izan dira. Talan, 104 kasola aurkeztu dira urten Sukalkian eta Bermeoko Ikurriñan ere jendetza batu da. Santa Eufemia azoka ere inoizkorik jendetsuena izan dela azpimarratu dute. Garbitasunari dagokionez, errefortzuak ipinita, herria garbi mantentzeko helburua lortu egin dela azpimarratu du udalak eta trafikoan oinezkoei lehentasuna eman zaiela. Herri lanetako langileen lana goraipatu du Bidegurenek eta baita udaltzaingo eta herri babesaren lan paregabea. Orokorrean jai parte hartzaileak giro honekoak eta jendetsuak izan dira.